Orduantxe jabetu ginen Laura eta bio bidaia haren arriskuaz. Ezbairik gabe gauzak bere garaian esaten zekien gizona zen Cesar Calvo hura. Baina generalean ez diete txarri egiten birakotza beketsuei. Besteetan ere esan dizuet, borobildu zuen. Bitartean gero eta bihuila gehiako egiten zuten, manguare izeneko drun haiek, unine berriz gero eta river estatu gogoa zen. Laster gelditu nintzen arraunari eusteko ere gauzak ez nintzela. Hankak berriz min egiten bizan mugitze utxarekin. Alere, hiltzeko ikararik ez neukala bentsatzen nuen. Maitatzen nuen Andrearen ondoan nengoela, eta ni hiltzera ere jakingo zuela Cesarren zeldon doktorea aurkitzen, eta jainko zuela itzulbea lehen biailen. Euretearan aurretik antxoalatzen, eta pentsatzen dituen gauza horiek ebegien, eta beriro etortzen zitzaizkidan burua, zurrunbilo batean bezala, eta eskua kopetara eraman eta kiskatzen neukala zintiku nuen. Nakaren pozoiak sukarra ematen zidala, eta buruko zurrunbilo ura miklaka manguareren burrundararekin nahazten zitzaidan, eta aiai maman txoriaren lantururuarekin, eta Lauraren negarrerekin. Baina ez egoen malkorik Andrearen begietan, aitzitik Iribarre egiten zuen zazpi batez, aurpegiko izerdia lehortzen zidan bitartean esanez. Hobeto zaude orain, sukarra nahaztu egin ninduela jakin nuen urduan. Ez nengoela piraguan, baizik eta uneineko ondartza batean. Kinina eman dizugu, aitortu zuen Laurak. Entzuten duzu, gaineratu zidan. Bai, entzuten nuen, manguare egurrezkoen soinetu tromoitsuak betetzen zuen oiana.